Agerraldia hasi aurretik, nahiko genuke demokrazia 3 milioi hauteskundeetan present egon dadin, bere sinadura eman duten 20.000 gipuzkoarrei 1000 esker ematea. Eskerrik asko bihotzez, zuen guztion sinadura gabe, imposible izango zelakoz hauteskunde hauetan parte hartzea. Ez dira garai errezak bizi ditugunak. Demokrazia 3 milioi plataforma aurkeztu genuenetikan, egun beretikan, jasaten ari gara, indar polizial guztien, ertzaintza barne, jarraipenak, atxiloketak, kartzeleratzeak, itaupinta luzeak, persegimentu oso bat pairatzen ari gara. Guztia, badakizuten bezala, hauteskundetan presente egotearen erabakiaren asmoen berri ematea izan da. Behin baino gehiagotan, aipatu dugu, ziklo politiko baten amaieran bizi garela. Aspalditxokoa da, begibistakoa da, ikusten dugunean, hainbat eta hainbat eragile eta hainbateko sektore zabal batek hauteskundetara presente ez egoteak esan nahi duena hori da. Ziklo politiko bat amaituta dago. Baina, berri bat bilatu nahi dugu, berri bat eskatzen dugu, berri bat aurkeztu nahi dugu euskal gizarteari. Eta hori da, behin da berriz, oztopatzen ari zaizkunak, bai Madriletik eta laguntza paregabea dute hemen PNV-rengan. Beraz, jokoan dauguna, ziklo politiko berri baten apustua da. Eskaintza honek, arriskuak eta aukerak beteriko garaia bizi ditugu. Arriskuak, begibistakoa da, alderdi demokratak diren horiek galerazten dituztena dira. Demokrazia 3 milioik bere karteleko leroan definitzen duen eran, izaera politikoa Euskal Herriak behar duen aldaketa demokratikoa 3 milioi dela, dio. Hau da, gaur ez dago demokraziarik Euskal Herrian, eta Euskal Herritar guztientzat demokrazia izango den ziklo politiko bat edo proiektu politiko batetara agertu nahi dugu, bultzatu nahi dugu. Konstituzio Espainiarraren inposaketaren 30. urte aurrena bete berria honetan, guk marko autonomiko zatikatzaile eta inposatzaile eta eskubide urratzaile agortuta dagoela deritzogu. Marko hau, frankismoaren oinordekoek diseinatu eta PNV-ren laguntzarekin ezarria izan da, inposatua izan da. Eta ez gera hori pentsatu eta esaten dugunak bakarrak. Hainbat sektore Euskal Herrian ere esaten dutena irakurketa horrekin bat egiten dute. Horregatik, marko politiko berdefinitu eta Euskal Herria eta Euskal Herritaren eskubide nazionala gukatzen jarraitu nahi dutenen aurrean, guk Euskal Herritar guztientzat marko demokratiko berri bat aldarrikatzen dugu. Hau da, autodeterminazio eta lurraldetasunean, eskubideen aitortzan eta Euskal Herritar guztien proiektu politiko guztien artean erabakitzeko aukera izan dezaten, independentzia barne. Hau da, eskubide guztiak Euskal Herritar ororentzat Euskal Herri osoan. Egungo demokrazia zerotik, demokrazia 3 milioira pasatzea. Baina zertarako behar dugu Euskal Herria marko aldaketa. Lehenik eta behin, aukera berdintasuna egongo den egoera demokratiko batean garatu ahal izateko eztabaida politikoa eta bestetik independentziari ateak irekitzeko. Independentzia baita herri honen biziraupena eta garapena berma dezaken proiektu politiko bakarra. Ez dago beste aukerarik. Beste irtenbide guztiak, sasi irtenbideak dira. Ez da utopia, Europan gertatzen ari da. Geroz eta gehiago dira estatua izan nahi duten herrialdeak. Groenlandia, Eskozia eta abar. Aldaketa sozioekonomikoa gauzatu ahal izateko eta egungo eredu neoliberalaren alternatiba gorpuztu ahal izateko. Izan ere, demokrazia 3 milioik ere Euskal Herrian eman beharreko aldaketa ezker ikuspuntu batetik egin nahi du. Berriz diogu, benetako ezkerreko politika egin nahi dugu. Ez gaur egun hainbat sasi
alderdi politiko ezkertiarra direnak, kapitalismo eta neoliberalismoaren jarraipena egiten dutenak. Alderdien eta instituzio publiko eta alderdikideen interes korporatiboen bermetan erabiltzeaz naskatuta gaude. Irungo ogasunean, Balentziaga museoan, Guggenheim eta gisa horretako aferaz nazka-nazka eginde gaude. Ustel usaia dariote, ezin dituzte izkuta. Instituzioen politika publikoen ardatz alderdi eta alderdiaren lagun diren enpresei mesede egitean izateaz asperturi gaude. Izugarrizko negozioak ziurtatzean datza beraien politika guztiak. Gaur Pasaian gaude eta hemen dugu aipatu dugunaren adibide bat. Beharrezko ez den, baina sekulako etekinak zor ditezken beste makroproiektu faraoniko bat, superportua. Garapen ekonomikoa eta aurrerapenaren izenean eskualde hau goiti behera txikituko duen proiektua. Herritarren bizkarrera egin nahi dutena eta Oartzoaldea eta Pasaiak dituen arazoei konponbiderik emango ez diena. Interes ekonomikoak herritarren beharren gainetik jasartzen direnean beste adibide garbi bada. Eta hau bezala, Gipuzkoa zeharkatuko den abiadura handiko trena. Herri borondatearen gainetik, kosta ala kosta egin nahi dutena. Ez dugu ahaztu, ieda proiektua pasatzen den 3 herritan, alegia, Itsasondon eta Anoetan, herri galdeketa bidez herritarrei erabakitzeko aukera eman zaienean, proiektu honen aurkako jarrera nagusitu dela. Proiektu honen aurkako jarrera nagusitu da, ia 100%, zabaltasun osoz. Eta hala uste dugu izango dela datorren otsailaren 15ean Lehorretan ere. Azkenik, erraustegiaren gaia dugu. Zahorraren arazoa konpondu ez duen proiektua eta interes ekonomikoak bultzatzetakoa. Gipuzkoarrok hainbat eta hainbat aldiz eta modu ezberdinez ezezkoa esan dioguna. Ez dugu ahaztu behar zahorraren kudeaketarako bestelako alternatiba bat badaudela. Usurbilen epe motzean jarriko da martxan, etxez etxeko bilketa, kasu. Hasieratik herritarren parte hartzea bultzatu eta herritarren behara kontutan hartuko dituena. Ez da hori aldiz, PNV-ren Gipuzkoarroi eskaintzen diguna. Inposaketa eta negozioak dira bere politikaren zutabe nagusiak. Norabide horretan, erabiltzen ditu bere esku dituen instituzio ezberdinak, Gipuzkoako batzar nagusiak, Gipuzkoa nahi duten modura gestionatzeko aukera paregabea dira. Bertan ez dago oposizio errealik. Hauteskundeak hurbiltzen diren bakoitzean, erraustegia, superportua eta bar bezalako makroproiektuen kontura kanpaina egiten dutenak hainbat alderdi politiko ezkertiara baditugu. EA, Aralar, Ezker Batu eta abar. Behin hauteskundea pasata, eskuz esku aritzen baitira PNV-rekin batera proiektu horien aurrean eramaten. Batzar nagusietan ezarritako apartheid egoeraz baliatzen dira bitartean. Politika egiteko beste eredu bat aldarrikatzen du demokrazia 3 milioik, oso ezberdina dena. Herritarren interesen oinarrituko dena eta herritarren iritzia ahalbidetu eta kontuan izango duena. Madrilen eta Sabinetxean badakite Euskal Herriak eman beharreko aldaketa politikoa termino demokratikoetan eman beharra dagoela. Motore indartsu bat beharrezkoa dela eta hori da ezkertiar eta abertzaleo izango garela motore hori. Horregatik mehatxatzen gaituzte, horregatik atxilotzen gaituzte, eta horregatik ekidin nahi dute martxoren batean, hauteskunde autonomikoetan demokrazia 3 milioi presente egotea. Gure bezarkadai beroena ere, bihar Madrilen zitatu dauden gure kideentzako. Animo eta zuekin gaude. Martxoaren batean zita garrantzitsua dugu. Iragana eta etorkizunaren autu egin beharko dugu martxoaren batean. Ukazioa eta eskubideen aitortzan arteko autoa egin beharra. Salbuespen egoera bizitzen ari garena edo demokraziaren artekoa. Alderdien legea edo eskubide zibil politikoen bermerako artekoa auto egin beharko da. Ajurieneako ituna eta
bazterketa ideologikoa edota lurralde bazterketarik gabeko akordio politikoaren arteko autoa. Gatazka politikoa eta armatuaren jarraipena edo bakeraren artekoa. Espainiako sukurtsal Euskadi edo Euskal Herriaren artekoa. Demokrazia zero, egoeran pairatzen dugunotik, demokrazia 3 milioi bitartekoa. Demokrazia 3 milioik etorkizunaren aldeko autua egiten du. Eta mehatxu eta zaunka guztien gainetik, independentiston hotza, autoesten ontzietara eraman behar dugu. Martxoaren batean, milaka eta milaka boska independentista eta errebelde zenbatu behar ditugu, zenbatu behar dituzte. Asko gera eta bil gaitezen. Gora Euskal Herria!